Ultrafesta jaia martxan da, goizeko zazpietatekin. 1.000 proban voluntario gisa ere parte hartzen dutenak. Eta hemen dira, merezitako 11-etakoa jasotzen Ultrafesta honen barruan, prestatuta zegoen egitarauaren barruan, ekitaldietako bat. Zubimuzu plazan, hemen antolatu ditugun korrika egiteko zinta hauetan, 1.000 proba luzearen, 168 kilometroko proba luze horren, antzeko ibilbidea osatu. 1.000 ibilbidearen traza hori, zintaren gainean errepikatzen denborak eta ibilbidearen unean uneko egoera, bertan ikusi dezakezue, arituko dira egun osoan. Ez da faltako, beraz, hori Bazkal ordurako. Plazazpian, baina Bideluzte plazan, hemen haragia baldin badago, Bideluzte plazan arraia izango da. Eta hortik aurrera ere janera azaltzeko giroa proposa izango dugu, Gernika paseatuko pilota leku horretan. Eskerrik asko da uste eta astebukarantako hitzik egokina, ez? Eskerrik asko voluntario guztiei, espero dugu lamendik ere urte askotan horreutea. Eta ezinaztuko ditugu baita ere, festa hau posible egin duten Eusko Label, Biasain Gudala, eta zentzu txikiko batean igual, Euskal Sagardoa eta Mas 4 taldeari, ez? Festa ez da hemen bukatzen. Lehenengo zati, oain bukatuko da janeran ondoren, baina beran ditugu korrikalarik, goizeko 7:00 hasi die, iluntzeko 7:00 bukauko duen. Ordua bitarten, oain janedanan guneek irikiko ditugu, hemen beran plaza Azpin daukau, bai txerrio, jaskoa, hamburguesak, parrillan gune bat. Aldez aurretik erraldoiak eta buruandik, behasainen nahi ezaunen dien buruandik aterako dugu kalentzean. Sagarrak txotxak ikide, filosofiko bakoak eba. Hainbote, eso,